Gabon eta ongi etorri eskapa saiora. Zer moduz joan zaizu astea? Eguzki izpiak ikusteko tartea behintzat izan dugu. Eta iragarpenek asteburu honetan eguzkia izango dugula aurreratu digute. Beraz, gehiago lusatu barik, az gaitezen saioarekin. Eta ikus dezagun asteburu eguzkitzuak zer ekarriko digun. Donostiako Aieteko kulturetxean daude Eider Eibar ilustratzaileren lanak ikusgai. Duela urtebete zabaldu zuten aipatutako kulturetxean ilustratzaileren txokoa izenekoa, agian arte honi dagokion garrantzia aitortzeko. Armairu itxurako erakusleioan, bizkaitarrak ilustratutako hainbat liburu eskain, irudi originalak eta inspirazio iturritzat izan dituen hainbat objektu ikusteko aukera izango duzue. Ilustratzaile baten lana, azkenean nik uste dut edo behintzat niko lan hartzen dut da, liburu bat heltzen datzunean, batez be liburuetzako egiten dutelako nik lan, liburu horretako historiari lagundu eta indarra emon, eta igual historian bertan kontatzen diren gauzak kontatu marrazkien bidez eta, baina azkenean da tanden batein ipuinagaz eta testuan egileagaz eta bien artean historia hori borobiltzen laguntzeko marrazkiak egitea edo. Gauza da, ez dela agertzen, bilduma batzutan bai, beste batzutan ez, eta hori azkenean da argitaletxean erabakia. Esteko nik horreztekot ezin dut azaldu, segaitik gertatzen den, baina barruko kreditotan beti agertzen da, egilearen izena beti agertzen da, bilatu egin behar da hori bai. Dirudi berez da, Larraitz eta Bion arteko elkarketa baten emaitza, eta irudia lantzeko era bat edo. Amankomunean dirudik daukana da, bere lan guztietan edo irudia agertzen dela. Lau bide, printzipaldekoz. Alde batetik bideoa lantzen dugu eta bideoarekin zerikusia daukan guztia. Bai irudia realarekin eta bai animazioekin eta. Muralak ere lantzen ditugu, horma pinturak, diseinu grafikoa eta ilustrazioa. Eta gero askotan ere egiten ditugu lanak batera, animaziozko zerbait denean horrek bion lan implikatzen du. Igual Eiderrek egindako diseinuak eta prestatzen ditu eta gero nik animatu. Testua jasotzen dutenean, beti ja irudikatzen dut, askotan ez da esaten igual gero azkenean definitibo da marrazkia, baina irudia sortzen da buruan. Eta orduan, horreri zelan emon forma, da buruan ikusi dozune, igual pertsonaia ikusi dozu, edo kolore gama, edo non kokatuko zenuken, edo dana dalakoa, eta gero hori zelan eroan papelera, horre goten dira zalantzak. Hemen egingo dugun proba, azkenean askotan lan batzuk ordenagailu sortzen dira zerotik, baina beste batzutan da eskuzko lan bat digitalizatu eta ordenagailuan sartzen dugu. Orduan, hori erabiltzen dugu gero emaitza moduan. Eta azken aldian gabiz esperimentak egiten olako gauzatxuekin, eta honek dira borragomak, tailatutako borragomak, eta sortzen dira ikastolako borragomak. Eta orduan gero egiten duguna da hau hartu, eskaneatu, ordenagailuan sartu eta gero honekin marrazkiak eta konposaketak egin. Orduan zu nahi duzu marrazkia izan alda, bai karteletarako edo dana dalako. Egia esan behar badut, lan guztia dire bereziak, ni saiatzen azalako bereziak izaten niretzako. Hori ja joku moduan hartzen dutelako. Historia bat heltzen den bakoitzean saiatzen az eukitea edo zailtasun bat, edo harina egin ez duten zeuzer, nik disfrutatzeko egiten be bai, ez? Ez gauzteko lako errepikakortasun baten eta ez erraza ez izateko. Baina
liburu bat bada berezia, eta da Egizulo, Elkarrek ateratako liburua, eta batez be liburu horrek niretzako pertsonalki eta nire ibilbide profesionalean edo nire ustez markatu zeuen, esan zanolako pauso handi bat, sordura arte batez ere testu liburuak egiten neuzen, eta hori izan zen literaturako liburu bat, egile asko hartzen zuten parte, orduan bakoitzak bere mundua eta bere unibertsoa gehitzen zeuen, eta nik egin behar nituen danan marrazkiak, orduan izan zen zaila eta polita. Nidekotena sentsazioa edo azken urteetan konturatu nazena da, eta postasun asko emoten doztena, umeekaz harremana dekozunean, batez ere ilustratzaile moduan zure lana asaltzera zoazenan ikastola batera, edo ipuin kontaketa baten, edo zuzenean marrazten Durango kasokako aurkezpenetan, eta umeekin hitz egiten dozunean edo ikuste dozunean eurek zer sentitzen daben, ni pentsatu nahi dut, olako topaketa bakoitzetik ilustratzaile 2 edo 3 urtengo direla. Ez dakit, konturatzen zara denporara esatotzu gurasoa, zeuaz egon ostean, egon zan, ez dakizen denpora marrazkiak egin eta... Eta umeak zelan hurbiltzen ziren euren galdera galdetzen dut baina zu pertsona heldu bat zara? Baina hau da zure lana, honetaz bizi zara? Eta karo, marrazkiak egiteaz, eta esate dut zuen, nik be nahi dut, nik be... Eta jarraitu, gustatzen behatzu, jarraitu marrazkiak egiten eta nodakin hori alduko zaren. Ondo pasatzen dozu, bai, jarraitu. Eta niretzako hori oso polita da. Esate zula, ez dakit umeek nire marrazkiak zelan hartzen dabez, baina gure lanbideakin alusina egiten dabe. Aurrera begira, guretzat aurrera begira, niretzako bintzat, retorik handien izango litzateke mantentzea gauden moduan gustoko lana egiten eta egunero lanean lujo bat iruditzen zait. Errez ez dago ezer, baina egon daitekela esploratzeko mundu bat, eta hor sartzen dira igual teknologia berriak mugikorretarako aplikazioekin ez da. So easy to change. Can't let who I want. No, that's not true. I do know. Just can't figure out how to pin down. There will be no Hasi zu esploramientoa kontatzen. Barkatu, eski gaur dekogu barre oso erreza. Zinema estreinaldiei begira jarriko gara jarraian, eta apur bat denetarik dugula aurreratuko dizuegu gustu guztientzako lanak. Pedro Almodobarren azkenengo lana bihar helduko zaigu zinema aretoetara, eta ez ditu kritika onak izan, dena dela baloratu aurretik ikusi behar. Bestetik, Estatu Batuetatik pelikula fantastikoa etorri zaigu aste honetan, eta Txinatik lan exotikoa, zuek aukeratu. Buenas tardes, señoras y señores pasajeros. Les habla José Berasategui, sobrecargo del vuelo 2549 de la compañía Península con destino a México DF. Por favor, presten atención. Mis compañeros y yo intentaremos hacerles pasar el viaje lo más agradable posible. Azken urtetako melodramaren innovatzaile nabarmenena akaso, eremuz aldatu du Pedro Almodobarrek, eta komedia absurdora pasa da Los amantes pasajeros filmarekin. Nuevo Mexikora doan hegazkin batek matxura bat izango du, eta horrela bere barnean dauden pertsonek, bere bizitzan dauden sekretuak kontatzeko bapateko grina izango dute. Cuando aterricemos, lo mismo se parte el avión. O explotamos, que esa es otra. Tenemos algunos problemillas, problemas muy serios, la verdad, y estamos bebiendo para olvidar.
Komediek zenbaitetan gizarte kritika nabarmenak azaleratzen dituzte. Eta bertan ere mendebaldeko gizarteak bere gain dituen tabu eta hitz debekatuak egongo dira erdigunean. Denarekin, azken urtetako pelikularik utxalena da ziur asko Almodovarrek plazaratu duen azken hau. Kansas is full of good men. I don't want to be a good man. I want to be a great one. You're gonna need this! I don't want to die! I haven't accomplished anything yet! Estatu Batuetatik datorkigun sinaren historiaren zutabe bati erreferentzia egiten dion pelikula dugu jarraian. El Mago de Oz estreinatu zenetik, 75 urte betetzear daude, eta Oz, Un mundo de fantasia pelikulak berriro ere erresuma liluragarri horretara eramango gaitu. Naiz eta ez den Dorothy, ez Toto, ez ojalatazko gizonik azalduko. Where's your broom? You don't know much about witches, do you? It's the Emerald City. You are here at last, and the prophecy shall be fulfilled. This is my sister, Evanora. I'm here to serve you. The royal treasure. Ozeko astiaren gaineko historia izango dugu, eta erresuma hortako sorginekin izango duen leia malkartsua izango da pelikularen funtsa nagusia. Children were orphaned. Great wizard from Kansas. I've waited for you to come and set things right. Me? Did those crows just say we're gonna die? Your magic is the only thing strong enough to save us all. Estilo sasikomikos eta akzioa bere baitan hartuz, hasteko proposamen komertzialena da, umeekin ikusteko ere aproposa. Fantastikoan barneratuko gaituen pelikula dugu. Yes, but they don't know that. You're capable of more than you know. Are you the great man we've been waiting for? I think I could be. It was December 13th, 1937, and Nanking was on fire. The last Chinese troops cleared our path back to our church, back to safety. So who's inside? Is this you and the girls? You won't leave us, will you? Eta bukatzeko pelikula exotiko batekin guazen. Izan ere Txinan dagoen zuzendari entzutetsuenak, bere azken lanak kaleratu du jadanik. Zhang Yimou veteranoa zari gara eta Las Flores de la Guerra filmaz. Nanking. I'm not a priest. I can't leave him by himself. Help us. Stop! This is the house of the Lord! You are honorable men! Behave honorably! Ekialdeko filma da, baina nolabait mendebaldeko gizartearen begietatik kontatuta. Izan ere bere protagonista Christian dugu. Japonia eta Txinaren arteko gerra garaiko hildako makillatzailea da berau, eta Nankineko komunitate batera iritsiko da bertako apaizaren hileta bat prestatzeko. I have an idea. With your help, maybe I can save them. We can trick the Japanese. It's too risky. These women have a strength and beauty that will never die. Azkenik, ezustean, komunitate hortako jendea babestearen arduradun bilakatuko da. Eta halako filmen tradizioak markatzen duenez, bidetik ohore eta sakrifizioaren baloren esangura aurkituko du. When this war is over, I'm gonna find you.
Bihar martxoaren 8 dugu. Emakume langileen nazioarteko eguna eta lan baldintza duinak aldarrikatzeko eguna. Horregatik zuen herrietan gai honi lotutako hainbat erakusketa hitzaldi eta bestelakoak topatuko dituzuela aurreratu nahi dizuegu. Baina asteburuak bestelako proposamenak ere ekarriko dizkigu. Hauen artean, Gariren azkenengoa bihar aurkeztuko digu Garik, ez da amaiera izeneko lana. Martxoak 8 honetan kalera ateratzen gara. Emakume langileen nazioarteko eguna da bihar, martxoaren 8. Gaurko egunez, emakume eta gizonezkoen berdintasunaz gain, gizarte eredu parekide baten aldarrikapena egiten da. 1908 urteko martxoaren 8an, 156 emakume langile erreta hil ziren Nueva Yorkeko Cotton lantegian. Dirudienez, soldata basu eta lan baldintza txarrengatik protestan ari ziren. Eta lantegi barruan egiten ari ziren itxialdia uzteko, kanpotik Molotov koktelak jaurti zizkieten. Ordutik urtero data hau helduta emakumeek kalitatezko enplegu baten aldeko mobilizazioak antolatzen dituzte. Bihar ez da salbuespena izango, eta elkarretaratzeak eta bestelako ekimenak burutuko dira Euskal Herriko hainbat herri eta hiriburutan. Desio beldurrak barruan ernaltzen batena. Durangoko Andragunean, emakumeen unibertsoak izeneko erakusketa kolektiboa ikusteko aukera duzue martxoaren 22 bitartean. Nere Andres eta Higinia Garai sortzaile euskaldunen lanen bidez, emakumeen unibertsoa ezagutzeko ikuspegi ezberdinak azaleratzen dira. Bi teknika ezberdin, akrilikoa eta argazkilaritza. Emakumeen ezaugarri ezberdinak zuri beltzezko 15 argazkitan bildu ditu Nereak. Zatzen hauela ezin dut erabaki. Higiniaren ilustrazioetan, emakumea ipuin batean barneratzen da. Natura eta sentsualitatea nabarmentzen den fikziozko irudien bidez. Urtea beteko du aurten Laburbirak, topagunea, Euskal Elkarteen Federazioak antolatzen duen film laburren zirkuitoak. Eta urteurrena ospatzeko ekimen berezia antolatu du. Martxoaren 4an abiarazi zen Laburbira Erandion, eta igorren bukatuko da martxoaren 29an. Tartean, Hernani, Londres, Gasteiz, Atarrabia, Paris eta beste hainbat herritan izango da. Urte hauetan 100 emanaldi izan dira Euskal Herriko 11 txokotan, baita Euskal Herritik kanpo ere. Laburbirak 8 zuzendariren lanak proiektatuko ditu aurten 20 herritan. Ordu eta laurden inguruko emanaldietan, sormena, dokumentala, fikzioa, zein animazio uztartzen dituzten lanak izango dira ikusgai. Alondegiko ohiko zinematekak hilabeteko zikloa ireki du. Eta hilabete honetan, Nikatsu ekoiztetxe japoniarrak 100 urte bete dituela ospatzeko, ekoiztetxearen lanak erakutsiko ditu. 1912an sortu zuten Nikatsu konpainia eta oraindik ere lanean jarraitzen du. Japoniako ekoiztetxe garrantzitsuena da eta ziklo honetan bere ibilbide heterogenoa agerian utziko dute. Gizartearen aldaketei eta publikoaren gustuen eboluzioari moldatzen jakin duen ekoiztetxea izan baita.
Ikutu artistiko eta tematikoak landu ditu ekoiztetxe honek. Gaztaroko zinematik drama sozialera eta samuraien zinematik zinema beltzera. Bestelako gaiak albo batera utzi gabe. Gauez jaikil naiz. Kristalesko begi bat, hause da Miren Agurmea idazlearen azken lana, oraingoan Susa argitaletxearekin ateratakoa. Kafea baltza, begiak lurrun. Esan daiteke lehen pertsonan idatzitako lana dela. Horrela aitortzen du behintzat idazleak liburuaren lehen orrian. 58 urte ditut eta hainbat galereri egin behar izan diot aurre. Horregaitik ekin diot testu hau idazteari. Neuretzat idazten ari naiz. Kendu irudia zabaian bera datorren euria. Bizitzaren alde mingotsa ezagutzen duen emakume baten hitzak jasotzen ditu liburuak. Begi bat galdu zuen nerabezaroan, minbiziaz hil zitzaion ama, dibortziatua da eta seme bat dauka. Enkarguzko lanak idaztearekin ateratzen du bizibidea, berriki utzi du bere maitale laguna. Errealitatea eta fikzioa josiz eta urratuz sortutako kontakizuna da, tarteka ironia zertzeladek gozatua. Ogi birrina. Xabi Solano eta Zigor Dezetak ikuskizun berri bat prestatu dute Gazta zati bat dokumentalaren soinu bandarako sortutako abestiak eszenatokietara eramateko. Musika, irudiak eta zuzeneko bat-bateko sorkuntza nahastuko ditu egitasmoak. Eta aurreko biek Keu Agirretxea eta Aito Zabaleta musikariak eta Jon Maia bertsolaria izango dituzte bidaia lagun. Danak elkarrekin azalduko zaizkigu holtza gainean. Gazta zati baten bidaia musikaz jantzi duten abestien doinuak proposamen berriekin uztartuz. Begi belarriei bidaia berri bat proposatuta. Ikuskizun berezia martxoaren 10ean izango duzue ikusgai Gernikan. Agartzan zaizkidu areak horri deigarri, beste bizitza batekoak dirudite. Musikaren munduan ibilbide luzea duten Euskal Herriko bi izen handirekin bukatuko dugu. Lehenagari, ez da amaiera izeneko lana aurkeztu berri baitu. Ertzainak taldearen garaietatik agertokietan dabilen kantaria izanik, maisu baten gisa menperatzen du holtza, eta publikoarekin aldi oro, ari sendo bat sortzen du, harengandik hurbil sentitu dadin. Abeslari bikaina, espresibitate musikalaren gainean oinarritzen du bere ahots beroa, komunikazio samur bezain zirraragarria lortzeko. Bigarrena, Fermin Muguruza. Musikaren munduan 30 urte bete dituela ospatzeko, mundu mailako kontzertu bira egingo duelako. No More Tour izena jarri dio mundu mailako birari eta ezer gutxi aurreratu badu ere, badakigu Ondarroan, Durangon, Bilbon, Zarautzen, Gasteizen, Iruñerrian eta Tuteran izango dela. Adi egongo gara. Hauze izan da guztia gaurkoz, datorren astean proposamen gehiago bitartean badakizue oso ondo pasa.